Kaixo, Naiz Zamorano naiz ni, eta gaurko honetan tonifikazio klase bat, edo klase jarraitu bat, edo ariketak ekarri dizkizuet, bai? Ariketa oso onak, indarra lantzeko eta tonifikazioa lantzeko, bai? Beti bezala, 3 atatxo, beroketa, zati nagusia eta lasaitasuna edo estiramendua, bai? Goazen beroketarekin. Lehenengo tricepsak estiratuko ditugu, barkatu, quadricepsak. Bueno, lau bost ariketa egingo ditugu, bai? Gehiengoak aldaketa, gehiengoak 15 errepikapen bidebiru serie, bai? Pixkat errepikapen altuak, bai, odola hori muskulora iristeko, bai, eta azkenean tonifikazio punto bat emateko, bai? Oso ondo, zankada txiki batzuk, pixka berotzeko. Lau bost ariketa egingo ditugu, 15 bidebiru, bai, 30 segundoko atsedenarekin, sentaria batzuk gara pixka. Espero bideo hau edo ariketa hauek egin eta gero bihar agurtzetan izatea, bai? Tonifikazio entrenamendua. Eskipin pixka. Bihotz maitasuna pixkat igotzeko, taupadak. Oso ondo. Lehenengo ariketa, sentadillak, normala, sentadillak, bai? Puria, bera, ez honea, ez, eta ez honea, bera, eta igotzeko garaian, ipurdia, zuzen, ez hemen. Bai? Handik, zuzen. Osoko, 15 bidebiru, prest? 3, 2, 1, guazen. Sei, 7, 15 dira. Maika, mami, malau, eta 15, oso ondo. Errepikapen altuak erabili ditut, bai, ariketa egiten, denbora gehiago egoteko, bai, eta odol kantitate gehiago muskulore iristeko, bai? Hipertrofia, bai, bilatzeko. Muskulori gogorra eta handia egiteko. Oso ondo. 30 segundoko atsedena, eta zuten beti bezala, urpixkatean, lehortu, bai, eskaintzatu, eta goazen. Prest? 3, 2, 1, 15. Maika, mami, malau, eta 15, oso ondo, hanka gogorra ditut nik ja. Ondo. Azkeneko 6 gertuko zitzaigun, bai? 15 bidebiru egiteko. Ondo. Espero ondo gotea, disfrutatzea, eta oroitu beti mugitu etxean. Ondo lehenengo ariketarekin bukatzeko, azkeneko 15 errepikapenak egingo ditugu orain. Prest? 3, 2, 1, 15.
Amabi. Amairu. Amalau. Amabost. Oso ondo. Lehenengo ariketa eginda. Beko atara pixkat. Landu dugu. Orain goiko atara tokatzen da. Bai? Tricepsak landuko ditugu orain honetan. Nola? Flexioak eginez. Nola? Diamante. Eskuak juntatuta. Bai? Flexio normalak egiterakoan hartzen dugu sorbaldaren altuera. Bai? Eskuak gutxi gora bera hemen jartzen ditugu. Bai? Tricepsak bakarrik lantzeko pixatxoan puntuago. Bai? Diamante hau da. Baina hau oso zaila da. Bai? Pixka juntatu eta nahiko izango dugu. Alduenak airean eta ezin duenak belaunak oiatuta. Hemen. Bai? Orain honetan berdina, 15 bide diru. Prest gaude? Hiru, bi, bat, guaz. Eta 15, oso ondo. Hiru serie dira, egin dugu bat. Bi falta zizkigu. Ondo, eskantxo hauek aprobetxatu. 20-30 segundu hauek, ur pixkateateko, lehortzeko, bai? Eskantzatzeko, aprobetxatu denbora hau. Oso ondo, 15 bide diru. Bat egin dugu. Oroitu, juntu, eta arnasa, garrantzitsua. Orainik airean egingo dut, bai? Prest, hiru, bi, bat, guaz. Eta 15, oso ondo. Zuek ikusi, bai? Nahi balin badezute, doar balin badezute airean. Ezin balin badezute, belaunak apoiatuta. Azkenean bakoitza bere norberaren eara, bai? Egin beharko dituenik eta hori. Prest? Guazen, azkenekoa! Hirugarrena, 15 bide diru. Hiru, bi, bat, guazen. Eta 15, bale, oso ondo, bigarren ariketa egin da, lehenengo bi ariketak egin da. Ondo deskentatu, aprobetxatu gura dateko. Oso ondo! Triceps salatu ditugu, tricepsak ere bai, orain horretan gluteoa landuko ditugu. Bai? Nola? Kuadrupedia, jarriko dea. Bai? Grasa, gora, kontrolatuta. Bat. Eta bestea. Bai? Orain honetan, 8 egingo ditugu. 4 eta 4. Eta horrelako 4 serie egingo ditugu. Bai? Oroitu, posizio ondi bat jarri, eta mendigan. Gora. Gora batean, gluteoa indartu dugu gogortu, bai? Ez hemen, hau ez. Eta hau ez da, bai? Eta gluteoa hemen gogortu. Bai? Lau hanka bakoitzarekin, eta 4 serie. Prest, 3, 2, 1, guazen.
Vale, oso ondo. Honetan, 10 segundotxo, bai? Gutxi. Venga, preso dira. 3, 2, 1, guazen ja. Oso ondo, bixen gelditzezkigu 10 segundoko atxedena, eta horretu, glutea, hanka, gora daudenean, gogortu. Venga, prest, 3, 2, 1, guazen. Vale, oso ondo, 10 segundo eta azkena. Prest gaude, guazen. 3, 2, 1, azkena. Zezkin bai, tonifikazio entrenamendu bukatzeko orain honetan zankalak, bai? 10, eskubiarekin, garraian 10, ezkerrarekin. Eta hori bai 30 segundoko atxenarekin, guazen 3, 2, 1, guazen. Sei, zazpi, zortzi, bizkarra zuzen, 9, eta 10. Oso ondo, oroitu, bizkarra zuzen, bai? Ez hemen, eskur batuta, eta ez atzeraka, bai? Zuzen. Oso ondo. Eta hau, hurrengoa, eta listo. Animo. Venga, prest. Zerritan aporia, Espero ez bere bai horrela izatea egotea. Prest, 3, 2, 1, ja! Vale, oso ondo, hankariago gogorrak ditunik. Oso ondo, azkeneko serie handituko zitzaigun, zankadako ariketa hauek bukatzeko, bukatutzat emateko. Bai? Hori, egun hauetan mugitetxean. Bai? Ariketa fisiko egin. Ondo etorriko zezue. Eta azkena, prest? Guazen! Guazen, 8,
Eta azkena. Bale. Oso ondo. Bueno, azkeneko ariketa eta gogorrena, bai? Plantxa eta flexio moduko bat da, bai? Nahaste borraste bat. Plantxa frontalare klasiko dira, bai? Plantxa frontalare dugu. Eta hemendik flexio posizioa egongo gara. Eta hemendik plantxa posizioa. Bat. Eta berriro. Bai? Hori izango litzateke ariketa, variante bat, belanak apoiatuta, bai? Ezin baldin ezke, belanak apoiatu, eta listo. Bai? Saiatu bizkarretan tentsioak entzen, bai, Eta hemendikan, bat, bi, hiru. Bai? Oso ondo, 8 bi serie, bai? 8ko bi serie egingo ditugu, 8 errepikapen, bi serie, amaitutzat, edo bukatutzat emateko tonifikazio entrenamendu hau, bai? Ariketak gogorra da. Prest, guazen. 3, 2, 1, guazen. Bat, bi, hiru, arnasa, garantzitsua. 4, 5, 6, 7, eta 8. Oso ondo. 30 segundoko atxedena. Azkeneko ariketan sartzen dira, bai? Ariketa berdina, 8 errepikapen, oraindik airean egingo dut, bai? Pixkat estiratu, eta listo. Espero dut gustatu izatea. Guazen. Prest, 8, 3, 2, 1, guazen. Bat. Bi. 3. 4, arnaz labitu. 5, 6, 7, eta 8. Oso ondo. Bueno, estiramenduak. Ani, zer dipatzetan bukatu ebentzat. Ondo. Estiramenduak garrantzitsuak. Quadricepsak, bai? Zankadak eta sentariak egin ditugu. Estiratu beharreko muskulua. Oso ondo aldaketa, zerretan bukatu denik. Tonifikazio entrenamendu gogorra, Azkenean 20 minutu inguruko entrenamendu bat da, baina intentsoa eta gogorra. Ondo, venga, abduktorea pixkat. Oso ondo eta bicepsak bukatzeko. Espero dut disfrutatu izatea, ezerbia egitea, bai? Laketa. Bueno, animo asko, egun hauetan, eta oroitu beti mugitu etxean, bale? Venga, 3, 2, 1, bale, eta listo! Oso ondo talde zaindu, esarkada bat, eta oroitu, ezaztu mugitu etxean.